Gero ja, heldutazunarekin batea, herriko festak edo antolatzen hasi zineten, ez? Bai. Ja, zenbat urtekin hasi zinen edo, pixkat herri giroan? Zesan izupenik, soldauzerik etorrita. Nola antolatzen zituzten, ozen ikusten zuek? Antolatu, denetan bir izate genuen, denetan, lehen hor lan asko intzuna eta ni baino gaztezio zan, baina Martxiel Katalineko izan duzen. Martxiel Katalinekuak urtero be konpromisu hartu zuen, bertsolaiak, hiriak ibiltzeko, eta be arboloi, eta izuerezko lanak Martxiel egin zituen. Joarren nik eskuriek hartu dienitun eta sozieko presidente nombratu zieten, eta hori izateana, presidente hartzezu, baina dena gehiena zorgen bir izatezu. Eta festa gaitzazia, eta erotuik, hortxe, eta gizardi buskadatea eta disgustu batzuk ebaita, denak hola xibili jazian, eta guke hartuta hortxe ibili genitun. Festetako gauza, batian, erreran de festek izatezien, eta erreran etzi alaiten botatzeko molko zeak eta horrek ekarri zizkiuten Samartzeletako bengalako, itxasoko bengalak. Patruiak eta bazien erreran eta itxasoko bengalak gu botatzeko. Eta kabaletea teinta goatzen eiz, festa harri genuen, zuherrizko, itxasuan botatzen ituzten nahi. Hola eta zezentzuzku bat ibili, bir izatezan, eta Martxielek zezentzuzku ibiltzezun. Eta urte atian, zezentzuzku horri, hor etorri behar jatzen, honezte etorri ziren eta kanpotik eta zezentzuzku horri heldu joatzetik eta gue Martxieli pausuik ez leman uste. Entzun, zezentzuzku eskoletan uste zen, zezentzuzku utzi zuen eskoletan eta etorri zitzaigun, ni atzetik ibil zein da, Elizen aurri ondo nuen, Andrian aldamenien baita jotea, jotze mutu horietan kasura. Eta Andria din vergüenza, no, cállate, eta behaide, beste mesten motzi jola. Eta hor, holaseko, ibilerak. Baldagizu arbola jartzearen zentzua zen izan duzan edo, zergatik jartzen zen? Hoi altza izena altzatik datorrela. Osea, honek aitu izan duet altzatik datorrela altzen izena. Oain, hortik aurreko kontuik, ez nuen abitu izan du, baina... Bere lanak ematen zitula, ez? Arbola jartze horrek. Bere lanak, eta lehen esan dutena Martxiel sortu zanean, hor nun bait. Baina bestela, hoik erreketan sortze zian azien, eta erreketatik gorate birizan duzien. Eta bota, eta han bertan, zuritu, nimokei guztien hartu, eta muturra binepin, osoik izan duzela. Eta gabetan jontekarria diete zutela, gabetan, kuadrilla osatu. Eta gero Martxiel sortu zanean, Martxielek kamioian hartu, bolketi altxatzezun, urte atian Elizako torretik soka bota eta altxa izan duzan. Launtzeko, laundila eta luzia izan. Eta gero Martxielek ekarri, ea matia, eta gero premioa hartzezan, goien, nahi duenak premioa, eta itzatezian, abitzezian apaina, premioa getzuen inork hartu izan duk. Zaila izan. Eta, festen bukaera, festa, konpromisuetan sartzen ginen, eta... Bertsolaiak, ze bertsolaiak etortzen zian gara hartan? Bertsolaiak leitu zian, Michelena beti urtero. Martxielen amistad handila zuen Michelenakin. Eta Michelena, arrotamena, guga gazte giltzan, baina guga de beti en general arrotamena. Lasarte aietu izan duzan, neonek amanu lasarte duga, altzatikan lauiz eta oinez, bazkeita. Etzan ez motoik, ez kotxeik, eta zer eta oinez hartu eta lasartez lauiz eta. Eta Michelena, en general urtero Michelen izatezun. Eta, lizazo aita de galitu izan duzan, bertzolai.
eta lauizetan bazkaia. Eta lauizetan bazkaia, lauizetan bagen egun, eta lauizetako ebazagiten, altzako amuarko Salvador txana, eta bideak honek istripuz, kotxiakin, eta bideak alkarrekin, kuarto hatian egon duazien. Eta orduan esan zizaion litazoi, gaioi hartu buruan, eta bertso atzu botako zituen. Salvador, amuarko zan, azken zeak berritu ez. Bertso harri bota zituen. Salvadorren gain. Geho, hortik aurrea, festetako gauza hortxe, Mitxelean bueltak eta horreta minota, geho putzuta, harri biltziakin, gizona txintxo asko izan dua, sekulan pegi jarri etzuna, jonta bai motel, bai, hongo eitzi beste bazian, hor xandre eta bonea eta horiek bestia zekentzik ibiltza zuten. Baina putzutak txintxuak izan duzien. Putzetako gizona zeintzu zian? Grabiel eta Cornelio, ama zuten horiek, emakume Garbosa. Bai, emakume Garbosa, ez autu nunik ama. Guke behiti izate genuen, eta ez zenuen gana joan, eta ez autu nun. Eta oso emakume zea zuten horiek, putzutako ama, zana, Garboso emakume. Joaiak etzian, Grabielek zertzun. Grabielek bigotia zituen, baina bigoti horiek disimuluan jarri zituen. Borrokan puskak endua zuen. Eta puskoi disimulatzeatik bigotiak utzi zituen. Jakin nahiko nuke, Santa Isabel eguna, ze berezitasuna zituen? Santa Isabel egunak, zuentzat eta baldinentzat, ontzat. Hombre, basarritarreuna beti esan izan du. Basarritarreuna. Santa Isabel eguna, basarritarreuna. Hoi ematatzi zaito, eta Euskal festa, hoi izatezen, Santa Isabel egunean. Harri biltziak, eta pelota, Zamartziela egunean de pelota izatezan, baina Santa Isabel egunean de bai. Pelota nombratu esan, Santa Isabel urtego. Eta San Isidro eguna? San Isidro eguna, basarritar eguna, baina simplia. Izan duzan, harri biltzen bat urte atian, baina denbora dutxe. Eta geho, Santa Isabel egunean, tradizioa bezala, amiketakua, ayuntamentu etxean, amiketakua zerbitzu zen. Autoridadia esateana, eta komisioko ginena, eta hortxe, eta geho, San Martziele unian, festetan komisioan ginenak, eta geho presidente bezala, eta autoridadiekin martilunen laskal izatean. Hor izatezian, ikaiuga eta gori zibila. Baskali horietan izaten zen giro, edo zertaz hitz egiten zen autoridadiekin? Autoridadiekin, orduan bai. Hortxe. Baltzan bat ematen zirikatzen zuena, edo gaien bat, edo oitzegoen? Urdangarin alkate genuen eta bildurra eta barraitzi bila eta anitzate baizien. Ikaiua, apaiza, donako horlerio joan izan duzan. Ikaiua ez dut uste ezautu nunik, bazka jorta. Doko nilo bai, ikaiua ez. Zuk, urtia pasata, oraindik jarraitzen duzu San Martzial bezperan, ikurra edo udaletxean balkoitik edo jasotzen edo. Bai. Ze oroitzapen edo ekartzen dizkizu edo horrelako ekitaldi batek? Polgarria ondia da. Esteban zenak kontentu utotze zan. Hor saltza izan duzan, denen guztoko izaten, eta banderak ostu eta lapurtu eta hiru bandera ziena bikin gehatu ginen. Denetan sortzeana, saltza, eta baina
Besta politit esan, eta handik ondo itea. Horrek ez luke galdu bier. Nombratu ziaten, hortako, eta Juan Cruz izan duzan, eta Johan Cruziak ez zula nahi. Eta nik hartu nun, Juan Cruz eta Pirain. Eta ez zula nahi, eta nik hartu nun, eta, hombre, ondo,